Nondik jaiotzen dira dinosaurioak? Arrautzetik! Dinosauroen arrautzak egin ditugu. Lobo bat puztu dugu, gero egunkariak zatitxoak itsatsi ditugu. Eta gero margostu dugu. Spinosaurus, Apatosaurus. Lepo luze, lar altuak, busta luzeak gainera, beldurtzeko hotzorrotzak, belakaleek belarrak jaten zuten. Haragi jaleak, haragiz elikatzen ziren, kume txikiak arrautzatik, kaiotzean bizi berri bat. Fosiliak eta oinatzak egin du. Irina, gatza eta ude erabili dugu. Spinosaurus, Apatosaurus, Tyrannosaurus rex, Diplodocus, Triceratops, Stegosaurus, Velociraptor. Dinosaurio egin ditugu. Bizikletu egin dugu. Stegosaurus, Velociraptor, Spinosaurus, Apatosaurus. Dinosauruak lur planetan, luzaro bizi izan ziren, meteorito batek lurra jota iraungi ziren. Dinosauruak